Hemen gabe, itziartxo ingendunekoa, antzerkize. Hau da Higinio, hau nik, ustentzu gazte-gaztia. Hau Maritere, hau San Mikel Azkue, apaizan egiten txuna, eta hau Andoni. Grupo bat sortu gendun. Nori buratu zitzaion antzerki taldea sortzea? Ez dakit, da noi guztien dut. Batek ez derretik ez egiten da, hau gendun. Da, zeizen jarri zenioten? Gure txeru. Bai, da zerraitik gure txeru? Egitza zan ez dakit, hori amentzona paisa Don Mikelek bezatu zuen. Aukeratu zuen da, behar zantza desde luego Don Mikel alma mater zanlike. Bera izan zan bultzatzailea. Bai, asko lan duzio. Bueno, eta zu oso neska lotzatia, omen zinen txikitan? Nolatan buratu zitzaizun hola oholtza gainera igotzea? Ohandik bai pixkate. Gaz asko badia ezin ditutak egin. Gaur egun hori ja oso ondo disimulatzen dozu eta bi itziar esautzen ditugu. Bata itziar aizpuru eta bestea aktorea. Eske bestia ez da itziar aizpuru. Hemen adibidez bai, itziar txonitzani, baina da personaje bat. Eta orduan, claro, bai telebistan o pelikulan, pelikula iten deunean, niz naiz itziar aizpuru. Naiz, o Dolores, o Tere, o... Baina pausu hori aspaldi eman zenuen? Bai. Dirudienez? Bai. Eta oholtza gainean transformatu egiten zinen, nun bai? Bai. Nik uste eta hunditu iten izan gainean. Ez asko zaune, Baina, bai, ala da. Gane jendiak indarra ematen zizun. Han beste jende zuri behiran, derri horre mamiartzen duen dana. Gehieno jente aurrean kikildu iten gara, eta zu nonbait, hasi. Ba, indarra ematen zian. Bai, Bai, ala da. Gure txeru elkarteak oraindik ere funtzionatzen du, ez da? Funtzionatzen du, bai. Bueno, ba, zeiru ite zaizu bere lokalera joaten bagara eta zure gaztetako lagunak ezautu. Bai, oso ondo. Venga, ara jungo egon. Gure txeruren lokalean gaude, Higinio eta Andonirekin. Ze obra antzestu zenituzten? Ba, lau obra egin zen, hasirakoa Itziartxo, Basarri giroko obra, biharna izan zen Laguntxar bat, ura arrantzale giroko obra, gero ondoren etorri zian Udaberriko gau hartan lorik ez, una noche de verano sin sueño, Jardín Poncelana eskueratua, eta Zauriek argi, dagoaren gobra, La herida luminosa, baita ere eskueratua, Piojek eskueratua, Lukas Doronsoroa paisak, orduko paisak. Hori izan zen zuen irakaslea nolabait esateko, ez da? Bai. Bueno, garai hartan, irakaslea izatea ere lujo izango zen, ez da? Claro, eske guk zinak ideikan, antzerki jondola. Claro, buruz ekasi paper bat, eta erten estena jo eta zeka berkitzen dago. Esaten zapitu itziar. Zuken bertzu erten, jendiei behitu. Jendiei behitu eta jendiak zu izketan hasi baino leheno konturatu behar du ze egoretan zabe, zu triste zabela. Zuk izerra zan baino leheno jendiei bek ikusi behar du zure ezean nola zabe. Orduan, asko ikasi zenuten onlukasekin. Bai. Eta beste gauza horrek ematen esatetzen, azkeneko filakoei hitz egiteko. Bestela, azkeneko filakoak etxele zerri enteratzen. Eta, bueno, guretzat nik uste dut bere espiritua inkulkatu ziula. Masu hona. Eta masu hona esan zen, oso hona esan zen, guretzat. Eta, dirua, sarreretatik aparte, beste nonbaitetik lortzen zenuten? Sosketak. Deban, egunatan untzen danak zara, lulur bezao. Eta herria utza maratorduan, jende gutxi sartu zen. Eta herrifakean ategen duzen, diru zerbetatzeko, jende gutxi eta gaztuak tapen jageio gendun eta egin duen, sobratu zen gure numuru hartzen zuen eta dan gero gatu ginen, diruekin eta arragalo. Tarka guretzat. Tarka bazale, Itziar, ondo ikasitakoa ez omen da sekula hasten, eta ez dakitzuk orduko antzerki lanen baten pasarteren bat gogoan daukasun? Dakat pasarte txiki bat, Itziartxona, hasiera iten nuna. Hanbeste kostaz izaten ura ondoitia, ertentzen dut zera, estena joa, eta hasitzen nahi. Atzeka beharkitzen da gaur nire bihotza. Bai argi gutxi duna gaurko eguzki dizdikorrak. Hau da iluntasuna dakatena nire barruan.
Baina, iluntasun horren ondoren, argi etorri hoi da. Eta hortik gaurrea, ez dakit gehiago. Ez dakit gehiago. Da ni gogoratzen dutena, honek abesti bat, abesti zuan, nola zan ura, Maitasunez gaxonago, oinetatik bururaino, nik zuzaitu maiteago, txoriak bere umeak baino. Eta nik orduan esaten ere, bai, Itziar nerea dek. Nerea dago, ez? Hobeto esan tezu. Zaten zan, hau posa. Bueno, ja. Hau posa. Itziar txo nerea da.